Bai, hirugarren galdera. Zu Jon, Dimakoa zera, ez? Bai, Eta zu jarraitzez. Pui, Araia inguruko, ez? Araia... Arraiako. Eta biok, zuei proiektuak bazenituzten, eta elkartu egin zinaten bai matrimonian eta proiektuetan ere bai, ez? Bai. Enpresa proiektuan ere bai. Ez dezute hori, elkarlan hori sumatzen, faltan sumatzen lehen sektorean eta artzaile munduan ere bai, ez? Edo gazten komerzializazioan, artinaren komerzializazioan, bilotzen komerzializazioan. Ez dezute elkarlan hori faltan botatzen? Apurbet bai, ze azkenean gure lana oso lotua da. Zu ganaduarekin egiten baduzu lan, beti dekozu etxeko ardurea edo lana eta ordu asko behar dituzu lan horretan, ez? Eta askotan gauz bat hemen, bestea hemen, eta elkarlan egiten danean hoberako da. Baina, bueno... Gero hemen Euskal Herrien asko gara, hori bakotxa bere naiteko eta bakotxa bere etxean, eta hori iparralden eta hori dana da guzti ezberdine. Han goxuta daude, ez? Elkarrekin lanean aritzea. Beste kultura bat, Beste bai. kultura bat, bai. Eta hemen hori, gauze batxotarako elkartuten gara, baina gerotak gitxeo, eske gitxeo gara, gerotak gutxeo gara. Eta bakoitza punta batean. Bakoitza punta batean. Eskerrik asko.